musikalki edo bizitza aldatu zidan uneetako bat edo une xelebretako bat izan zen, ba, oraindik, ba, ez dakit, 15 urtekin edo punk taldeetan eta horrelakoetan nenbilela, bueno, ba, Gazte Zulo aldizkarian atera zen olako lehiaketa errex horietako bat, eta saria zen gitarra akustiko bat irabaztea, etzen gitarra hau, baina kontua da zela asmatzen orena zen hor jarrita zegoen letra, eta zen inoren eroriren niren zera, ba, letra bat, eta erabaki nuen ba, bidaltzea, aizue, inoren eroni da, eta bueno, ba, gitarra urdin batekin itzuli nintzen etxera, eta orduan hasi zen nire ibilbide akustikoa edo. Ba, hoxe. So eginda kantua. Jo egin, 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 jo